Naiz irratian, bigarren kafea. A ver, gelditu musika. Entzun. Badakit zein gonbidatuko dugun urrengo elkarrizketa akustikora. Zein? Bárcenas. Willy Bárcenas taburetekoa? Ha llegado a su fin. Perdí la fama en un cabaret. Se han olvidado a que huele la luna. Y en las cantinas. Atzo Daddy Yankee, gaur taburete, ez neska, Luis Bárcenas gonbidatuko dugu Peperen B-kutxaren epaiketa hasteko 5 egun falta direnean, kantatzen edo kantuan hasi da Bárcenas. Bai, kantuan hasi da bai, baina koplazarrak esan duen guztia bagenekien. Bárcenasek Peperen diruzainoiak 8 horriko gutuna igorri dio ustelkeriaren aurkako fiskaltzari justiziari laguntza erabaki duelako. Gutun horretan adierazi du, Mariano Rajoy, Espainiako gobernuko presidente eta Peperen buruzagioiak suntxitu zituela B-kutxako paperak. Alderdiaren egoitza B-kutxaren diruarekin ordaindu zela baieztatzeaz gain, Bárcenasek Federico Jiménez Los Santos, honek bere saioa Suspiros Espainia kantuarekin hasten zuen, kazetariaren proiektu komunikatibo bat finantzatu zutelare azaldu du. 2004ko martxoaren 11ko atentatuak etari egozten zizkion konspirazioaren teoria elikatzeko. Oh, ze sorpresa, ezin dut sinistu. Eta gaurko egunez jaio zen Nairo Quintana, kolombiar txirrindulari profesionala, eta zer esango dizuet, ziklismoak pasioa sortzen dit, baina enaiz ni oso Nairo Quintana zalea izue. Oiana, June, zuek ustezue Inigok kontratuz txirrindularitza aipatu behar duela gutxienez egunean behin? Ai, orain zuka aipatu duzula, egunean behin. Abixo gure entzulentzat, guztientzat, ez baduzue gaurko partida jokatu, ez utzi gauerako gero aztu ingo zaizueta. Apuntatu guk esango ditugun efemerideak. Agian, oiei buruzko galderak azaruko dirata, Eta gero, orain bai, partida jokatu. Ba, bota efemerideren bat, gaur 10 egin behar dut azkena noa sailkapenean. Ba, gaurko egunez jaio zen Natalie Imbruglia, australiar abeslari, aktore eta modeloa. Azkeneko urtetan ez du diskorik kaleratu, baina oso famatu da 1989 barkatu egin zuen Torn abestia. Eta goiuri bada, olatuaren aparrean berriro. Lasa, Inigo, nik badakit zer jarriko zaituen zu olatu aparrean. Bai? Bai, seguro. Zer jarriko nago olatu aparrean, ba? Entzun. A ver. Netxe ontako denoi ole segitera gatoz, aterikate hoitura zarrak aurten berritzeko asmoz. Egia da, gaur Santageda bezpera dugu. Euskal Herriko herri askotan ohitura da Santageda egunean edo bezperako egunean herrietan kopla zaharra kantatzea makiekin lurra joaz erritmoa markatzen, diru edo janari eskean, jantzi tradizionalean edo kriseioekin. Bueno, guk kantatu izaten dugu, Tolosan, aurten ez, baina ez diruta jaki eskean gero faltzera joaten gara hori. Agata Kataniakoaren omenez ospatzen da. Quintianusek, Siziliako prokuntxolak, Agatarekin oberatu nahi zuen, baina Agatak uko egin zion. Haserretuta, Quintianusek Agata torturatzeko eta bularrak mozteko agindua eman zuen. Ba, ez esan zuen emakume batetik, ez esan zuen beste batera. Gaurko egunez jaio zen Rosa Parks, 1913an. Parks, Estatu Batuetako eskubide zibilen aldeko mugimenduko aktivista garrantzitsua izan zen.
1955ko abenduaren batean uko egin baitzion autobusaren atzealdean esertzeari. Orduko Amerikako Estatu Batuetako hegoaldeko legeak zioenaren arabera. Ekintza honen ondorioz preso hartu zuten eta askotan aipatzen da hau izan zela eskubide zibilen aldeko mugimendua piztu zuena. Rosa Parksen gartzelaratzeari urantzunez, Martin Luther Kingek izeneko apaiz bautista artean ez ezagunak Montgomeryko autobus publikoen aurkako boikota zuzendu zuen. Honek segregazioaren aurkako protesta gehiago bultzatu zituen. Racial inequality, American policy till I kicked off a fight. What act of mine led havoc to ensue? How come I caused such buzz? What shocking behavior did I do? Well, I sat on a bus. I sat on a bus. You wanna know why? Efemeride gehiago, gaurko egunez Facebook sortu zuen Mark Zuckerbergek. 2012an Mark Zuckerberg. Mark Zuckerberg. Zuckerberg. 2012an burtsan kotizatzen hasi zen eta 2008an Facebookeko akzioek maximo historikoa lortu zuten. Ez horregatik, Mark. Badakigu bigarren kafea Facebooketik zuzenean emititzak sekulako balioa ematen diola zure akzioei. Eta gaur hiltzen Fermin Calveton 1989 garren urtean. Denok ezagutzen dugu Donostiako Alde Zaharreko... Ze urtean inigo barkatu? Emeretzian Ze inigo. 1989 zesan dut? 89an. Bueno, gaizki esan dizut a punto. 1989 garren urtean gaurko egunez hiltzen Fermin Calveton. Denok ezagutzen dugu esan da bezala Donostiako Alde Zaharreko kalea. Tabernaz beteriko parranda kale hori. Guain guztiak itxite ongo dia, ze pena. Esa pena, ese dolor, esa tristeza, esa rabia. Urkullu gaixoa. Bai, gaixoa bera, eta denok, taberni gabe. Ez. Kalea bai, baina badaki zuen hor izan zen Fermin Calveton? Donostiar politikari liberala izan zen 19 eta 20. mende bitartean. Gaurko egunez ere, 1983an Karen Carpenter hil zen, abeslari eta bateria jotzaia izan zen, The Carpenters talde ospetsukoa. 1973tik anorexia izan zuen, eta garai hartan anorexia eta gorputz dismorfia, gaitz ez ezagunak ziren eta gaixotasun horrekin erlazionatutako arazo batengatik hil zen. Inoiz eraman dezu ez zuen karpetan bere argazkirik? Ez. Nik ez. Ona de Carpenters izena duen. Ufa! Eskerrik asko buzela. Eta gaur otsaiak 4, minbiziaren aurkako munduko eguna da. Kontzientziazioa areagotzeko eta gizartea mobilizatzeko helburuz sortu zen egun hau. Minbiziak 10 milioi pertsona hil zituen iaz. Osasunaren mundu erakundeak jakinarazi duenez. Datozen hamarkadetan kasu berriak areagotu egingo direla ohartarazi du erakundeak. Gaur egun 5 pertsonatatik batek du minbizia bizitzako uneren batean. 8 gizonetik batek eta 11 emakumetik batek. Ohikoena bularreko minbizia da. Osasunaren mundu erakundeak adierazi du biriketakoa baino gehiago zabaldu dela dagoeneko. 2 hamarkadatan ia bikoiztu eginda detektatutako minbizi kasuen kopurua, eta erakundeak gobernuei eskatu die baliabideak jartzeko haren aurkako programetan. Gainera ohartarazi dute COVID-19ak aldatu egin duela minbiziari aurre egiteko ahalmena ere. Areagotu egin ditu diagnostiko berantiarrak eta tratamendu batzuk eten egin dira. Me enseñaste a volar y ahora me cortas las alas y volver a ser yo mismo, que tú vuelvas a ser tú, libre, libre como el aire. Gora Paudones eta gora Txambauko Mari, Beraiekin hasiko dugu gaurko saioa. Prest guztiak otsaiak 4 ditu gaur eta osteguna da.
nola egiten duguna, gaur pilatu zaizkigu eta hemen aurkeztu beharrekoak zuekin, Oiana Maritorena Gembe. Arratxaleon! Go Juri Ezeiza Arandia. Arratxaleon, txakur bat! Eta kroketak? Ez daude. Estena deskatuko dizu gure laborategiaren kristalaren bestaldean txakur badago eta bere jabea flipatuta barrura begira. Goiurik txakurrari ume txiki bat ikusi eta maite minuta balego bezala egin bitartean. Zuekin, June Romatet Ibarguren, arratsaldeon. Arratxaldeon. Eta aspaliko partez gurekin, Maria Romero Laspiur, arratsaldeon. Kaixo. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide, bigarren kafeak gaur 145 ditu. Urtarrila atzean utzi genuen eta otsaiak 4. dagoeneko, eta arratsaldeko 4:11 minutu ditugu ongietorri, bigarren kafera. Bueno, maite duten tarteari bixi-bixi hildu behar diogu, ze gaur 5 gara maite duta botatzeko, eta hemen bestela lanak pilatuko zaizkigu. Nora hasiko da? Bani. Zu? Galoroko. Ba, neren maite duta da gaur gomendio bat. Da maite duta eta gomendioa. Ui. Dena bat. Igot. Nik gomendatzen dut maite dudalako liburu bat, izena du Gaixotasunak eta Metaforak. Susan Sontag idazle eta filosofo estatu batuarrarena da. Susan hiltzan 2004an minbiziaz jota, eta gaur minbiziaren aurkako eguna dela eta liburu hortaz batu naiz. Eta gomendatzen dizuet, zebeak hitz egiten du, erabiltzen dugun hizkuntza minbiziataz hitz egiteko, beak esaten du, ez dela zuzena eta mina egiten dugula, eta ez deula erabili behar, ez metafora militarrik, ez dituz ez zelulak kolonizatzen, erasotzen, minbizia daukaten pertsonak ez dira eroiak, ez dira... Ez dute minbiziaren aurkako ez da ize bataia libratu eta... Eta bataia hau eta guda eta kalte asko egiten diela, bera bezala minbizia izan duten pertsonei, eta bueno, hor pixkat fokoa jartzen du hizkuntzak ere garrantzia handia duela kasu honetan, eta gaur minbiziaren aurkako eguna denez, oso gomendagarria Gaixotasunak eta Metaforak liburu. Zure Oiana? Nire maite dunta oraintxe izango du, baina berak liburu bat aipatu duenez, nik justu atzo Hope pelikula ikusi nuen, eta minbizia duen emakume baten inguruko pelikula da, eta gomendatuko nuke ikustea hori ere. Eta nire maite duta, begira, pentsatzen egon naizola, eta azken aldin gertatu zaizkit, pare bat aldiz gertatu zait, eta horregatik ekarri dut. Eta da, norberak badaki nolakoa den norbera, ez? Eta batzutan ahaztu iten zaigu ze ezaugarri positibo edo nolakoak garen. Eta gertatu zait, harreman gutxi daukadan pertsonaren batekin, batean berriz ere berreskuratu eta galdetzea ea jarraitzen dudan beti bezain, ez dakiz zer nere ezaugarri horiek aipatuz, bitan gertatu zait duela gutxi, eta gogorarazi dit, nolakoa nahi zen. Eta gustatu zaita. Galdera gustokoa izan da. Bai, eta sentitzea naiz eta harreman gutxi eduki pertsona batekin, edo eta gutxi ezagutzen zaituen, baina zure esentzia hori hor dagoela eta ikusi dutela, eta gogoratu esentzia hori hor daukazula zuk ere, ez? Eta pixkat hori gogorazi. Bueno, haze bi maite dutekin abiatu garen, ni presioa sentitzen hasia naiz. June, zein da zure maite duta? Bueno, niri askoz simpleago da, eta ez dautzen hautenek oendikan harrituta jarrituko dute, 3. saiora iritsi naizela esan gabe, bino, bueno, maite dut Harry Potter mundu guzti hori, eta esan berranekan. Eskerrak etorri zean, zein Inigo hitzaio gustatzen, eta nahi asko gustatzen zait, eta guain badaukat norbait ondoan, gauza bai komentatzen.
Konturatu zera ze doakoa den nirekin sartzea? Baita, maite dut batekin bate egiten ere nirekin sartzen zea? Eskerrak datorren astean etzaren nirekin, enaizen hemen egongo eta azepakia, baietz? Maria Romero Laspiur, zein da zure maite dut, Ba, nere maite duta bebai, simpleagoa da. Beti, bidaiatzen dasunean daulan bueltan, 10 egun, igual kanpoan pasatuta gero, bueltatzen zara beti energia gehiagokin, eta pila kargauta, eta burua pixkat refreskauta. Eta ontsen igartzen da pila bat, hainbeste denbora egon garela toki baten, mugitu gabe, eta hori dana, batzutan kosta bitzen dagoela, energia hori topatzea. Baina, kondura naiz, gauza txikiekin, lortu aldirela olako gauzak. Adibidez, pelikula poli bat ikusten, edo erakusketa bat zera juten, zure hiri bertan, paseo bat desberdina eitzen, egunerokoan ez dan paseo bat egiten, eta topatzen dituzula gauza politxak eta energiaz betetzen dituzutenak, ez? Eta kosta gutxen jakula hori topatzea, askotan pentsatu dugula jubia garela Birmaniar arte, Birmania ontzen modan jarri dalako estatu golpearen gaitik, baina Mexikora edo zein tokira, ez? Olako toki exotiko batera jubia garela energia hartzera, baina askotan toki txikitan edo gauza txikietan bebait topatu aldugula energia hori. Eta, pizkat hori da nire maite dut. Bauket pasatxan daitea? Ez. Oh, I guess it's true. Ea saltzea lortzen dudan. Nik maite dut, direnean bi energia zure barruan talka egiten, edo ongia eta gaizkia, edo gogoa eta nagia, ez dakit. Eta bat indartsuagoa den, baina zuk badakizun beste bat zintzoagoa dela zurekin. Eta lortzen duzunean zintzoago den energia horrek besteari gainartzea eta esatea ez. Bale, hau liada bada, baina benetan zuk liada hortan murgildu nahi duzu. Eta beraz, ez diezaiozu utzi arrazionala den zure alde horri guzti hau zapuztea, naiz eta erabakitzen ari zarena eromena izan. Eta gustoko dut sentsazio hori nun energia zure nortasunarekin lotuen dagoen energia horrek lortzen duen horrelako borrokatxo horiek irabaztea eta besteren aurka egitea. Salbatu ez? Wow, bai. Atzo pasazitzaidan eta oso ondo, baina uste dut datorren astean goiurik sufrituko duela. Ba, The Tallest Man on Earth en Rivers kantu honekin murgildu behar dugu orainik gure zozketan. Eta hor entzun ditugu trompeta batzuk, trompeta bikoiztu horiek, dagoeneko estilo konkretu bat ere badutenak, munduko hainbat musiketan, baina guk trompetak beste modu batera gozatu nahi ditugu. Ez da gitu lortzen zaidan. Txis, pum! Trakatun, tun, trakatatakatatrrrr. Bai, inauteri doinuetan murgiltzen ari gara, inauteriak badatozelako eta aldi berean ez datozelako. Zoritxarrez horreztak gaienduko den energiarik. Segure nortasunarekin bat egiten duen energiari leku ingo bagenio. Ba, irratiko zozketarik xelebrena jarri dugu martxan. Zergatik xelebrena? Ez da originalegia eskatu behar dizueguna. Xelebrea da oraindik ez dakigula zein izango den saria. Bueno, originala da. Baina polita da. Ez esan. Bada, ez zintzen hori kontatu? Joenik fantasia pixkat jarri genion aurrekon. Saria goendik ez dugula esango zertzan, baina erabakita zeola, baina goendik sekretua zala. Iepa! Behar dut reuin botoi bat. Bueno, baina zaldu goiuri zein da zozketa? Oso simplea da, guk galdetu genuen eta galdetu dugu eta galdetzen jarraituko dugu, gure sareetan sartzen balin bazate, zuen inauterietako abenturak irakurri nahi ditugu. Anekdotak, bitxikeriak, historiotxoak, eta orduan guk
Gure saretan jarri dugu hainbeste gustatzen zaigun kutxatxoa, edo gure WhatsApp zenbakira ere idatzi dezakezue, zuen inauteritako abentura. Gure WhatsApp zenbaki esan duzunean, igual gogorarazi jendeari, WhatsApp zenbaki. Bai, berkatu, 688-722. Oi, Uri. Inigo! 688-722-544 telefonora, zuen WhatsAppa idazteko aukera baduzue, bai. 688-722-544. Eta... irakurriko dugu zerbait? Bai. Bale, karo, hau, lasai anonimoa izango dela. Zego ez deu nahi hemen... sekretutxoa kontatu nahi ditu, baina esan gabe. Orduan, pertsona batek idatzi digu, zaten, beak oso oroitzapen hona daukala, behin, amona zarraz mozorrotu zala, eta jarri zala eliza bateko atarin, eta benetako amona zarren arten nastu zala, eta super integratuta sentitu zala, eta super oroitzapen politia dela hori behantzako. Eta asko gustatu zait. Bai, politia da. Bai, beste bat adibidez. Beste norbaitek idatzi dugu, esateko, asko gotzala, behin juntzala Diana, Tolosan, eta goizeko 7 ja saltoka zebilela, eta esatu da, ze ona, eta nien naiz Tolosarra, Baina... eta goizeko 7 Diana ez da hasi oraindik. Diana antzeon pertsona, hau. Bueno, jendea goiz jutea eta goizago, baina. Bai. Beste bat kontatuket? Bai. Venga, bate kontatigu, oaindala urte batzuk, bere lagun batek behatzeko tendoi bat moztu zuela inauteritako parrandan erdian. Parrandan pozpozik eta errepente zat, tendoia moztu. Hasieran pentsatu zuten, etzela ezer, baina, klinikara gertatu zian bazpare. Jartzeu, ez dut osan dulertu, bere laguna baleteko dantzariz jantzita, eta ni fregonaz jantzita. Gure lagunari behatza begiratzen zioten bitartean, itxaron gelan bat dantzan eta bestea fregonarena eginez ez dakit oso ondo zuten, fregonarena eginez berari eroritako odola garbitzen egon ginen. Bai, zuek parrain, baino laguna Donostira ambulantzian eraman zutenean pasazitzaien festarako gogoa, Bai, momentortan. Oroitzapen ez bada ere saiatuko gara, bizitzen inauteriek, ez dakit nola baina. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Dime si me echa de menos. Zego, Yuri? Tra. Maria Romero Laspiur, gaur modaren aritik tira behar dugu. Hori da, bai, eske aspalditikan ez la modataz egin. Artera jotzeko joera gehiago hartzen dugula. Bai, orduan esan dean, venga, ingoaztian modataz. Behintzat, olan, justo ontsen egon diala Fashion Weekak eta hori dana, aprobetxauta pizkat hori, modan arlora jutia. Bueno, hemen egon da momentu bat aipatu dugunean. Ez dut esango nork eta zer, baina gaur Maria Laspiurrek Fashion Weekari heldu behar diota. Esan du norbaitek, nik ez da gizarren Fashion Weeka ere.
bai? Beraz, Zein? argituko diguzu zer da, Fashion Week. Nik ez te galdetu, baina beste pertsona horrentzat lagungarri izan dadin. Bai, Fashion Weekak dira, sortzen dira zen feria modoko, modaren feriak, hilabetekoak edo aste batzuetakoak, eta izaten dira normalean irika. Orduan izaten dira lehengo uste dela, hasten dira Kopenhagen, gero dira Nueva York, gero dira Londresen, uste dut, gero Milanen eta gero Parisen. Azkenik Parisen. Baina ontzen izan dira justen mutien Fashion Weekak eta bebai alta kostura edo haute couture. Euskeraz, goi joskintza. Ez nekan entzun da inoiz. Ez, anik bai, tu hori baino gehiago. Bai, baina bueno, hori izan dira justo aurreko astean eta komentatzea gustoko jatan. Eta bueno, egia da formatu desberdinetan izan dirala. Azkenean, ez dira indesfiliak lehen moduan, publikoak inda hori dana. Gehienak grabatu dira beste toki batzuetan eta gero emititu dituzte Parisen. Azkenean, goi joskintzaren desfileak beti izaten dira Parisen. Eta hori, enzi izan dira bakarri proiektzioa. Azkenean grabatuta zegoazen lehendikan eta izan da tipo dana virtualki. Baina, nik uste dut interesgarriak izan diala. Gizonezkoen desfileetan, egonda bat, niri, pila bat gustau jatana, izan dela Pradan desfilea. Desfile hau edakaten garrantzia di, azkenean dira eskaparate bat, gero beste diseinatzaile txikiagoek hartzen dutena, ideiak topatzeko eta bar. Eta, inspirazio moduan, ez? Beraiek markatzen dute pixkat zelan izango da temporadako moda edo. Koloreak, erropa estiloa eta hori dana. Eta Pradan desfilea, gizonezkoen Pradan desfilea, izan da, lehenengo aldiz, Miuccia Pradak eta Raf Simonsek egin duten kolekzio bat. Eta, nik uste dut direla, igual modan dauden bitizeinatzarelik onenetarikoak, niri behintzat biak pila bat gozatzen jataz, eta sortu zuten desfilea, iruditzen jata pasada bat. Igual ez da super estentrikoa, baina nazten ditu testurak, eta lortzen dute fusio bat niretako dana perfektua. Daka toke bat pixkat punkia, gertzen dira bomberrak olan emut estiloko bomber txaketak eta holan. Eta gero dago beste estilo bat lotzen dagoena horrekin, dela pixkat eleganteagoa, ez? Badaude, marrazko frakak diplomatikoak, fraka diplomatikoak, gero jakarrezko jertzeak, tono holan setentero, 70 hamarkadako estiloarekin. Eta orduan, lotzen dau pixkat hotza eta beroa, lotura bat eginez oso politxa, gainera erabiltzen dituen tonoak, dira oso, nik uste dut, oso interesgarriak, ez? Lotzen ditu igual kolore batzuk, bereziagoa direnak, serioagoa direnen batzukin, morea, gorriak, horiak, berdeak, grisekin, marroiekin, orduan, koloreen loktura iruditzen jataz oso politxak. Eta gero, estenatokia da, karratu baten moduan, kolore plano desberdinekin, eta tekstura desberdinekin, gorriak, rosak, berdeak, eta ez dakiz zeba gogoratzen zestan Baconen laneri. Paleta guztiak, ikusten dut desfile guztia, eta gogoratzen dezta Baconen tonalidadei. Baconek beran arte lanetan erabiltzen zuen tonalidadiei. Eta gainera irakurri dut bebai, estruktura horiek berrerabiliko dituztela, gero beraien dendetan, Pradan dendetan, ipintzeko, eskapareteetan, eta ez dute, berrerabiltzeko erabatean, ez? Ez bakarrik desfilerakiko, baizik eta berrerabilpen bat eukitzeko estruktura horiek. Eta, bebai, nik uste dutela kolekzio badala superatemporala, oin modan egon aldana, baina igual 10 urte barru ondo ikusten duguna, ez? Eta, nik uste dut hori egitea zaila dela. Trebetasuna da, alegia. Ez da arrisku falta, da trebetasuna. Bai. Takit. Bai. Takit. Bixen gauza, ez? Arrizko, takit.
Ez da Zaki zelan esplikauko neban. Ja. Bai, Nei iruditzen zaitelako, Raf Simonsek beti gauza berdina diteula. Bai? Orduan, pasada etxe desberdinetatik eta etxe guztitan Gauza berdina? Gauza berdina. Bueno, esken niri egia da, beti egiten dagoen gauza guztia. Hori izaten da, ez? Baina, bai, igual oitxutagoan eguan ikustera, nesken erropa egiten, eta kolekzio hau, bueno, niri asko gustau jata. Erosiko neban mutilan erropan eretako. Gero badauz, lepo batzuk inditxuna txaketa gainean ipintzeko, iruditze jatasenak superpolitxak. Igual txaketa normal bat eraman, eta lepo hori ipini gainean. Bueno, ez dakite ikusi aldo zuen, dira, artilez edo tekstura desberdinakin egindako lepoak. Batzuk puntuarekin, eta beste batzuk dia ulea modoko lepoak. Baina bai desberdinak eta bai, ez dakit, edozein negutan erabiliko genuzan. Beraz, ez da bai da, jarrezagun martxan. Diseinatzaile batek sortzen badu zerbait, hemendik 10 urtera oraindik oso aktual izan daitekena, hor badago trebetasuna, edo badago arrisku falta. Zer esango zenukete? Nik uste dagoela trebetasuna. Baina, eta gainera, nik uste dut bai, ontzen diseinatzaile askok daudela hori itzen, zen nahi diote eman zentzua modari, hau erosiko dozu eta duroko detzu betirako. Ez dala hartu eta bota, baizik eta iraunkortasun bat dakan zerbait dela. Bai. Hori egitea. Ni horrekin ados nago, Bai, zu batez ere zaude Raf Simonsekin tematuta. Zeizura, pesau, Raf Simons. Raf Simons, bai, zait pixkat pesau. Baina, egia da, itein ditun gauzak, hemendik 10 urtetare, erabilgarriak izango dira, eta ikusiko zu, eta esango zu, ez du ematen guen dela 10 urteko danik, baina urtero, eta marka ezberdinetan lana egin da geho, urtero, gauza iguala. Simons. Espezializazioa deitzen zaio horri ere, ez? Bera ona da horretan. Eta orduan hori teu, ez? Bai, baina niretako ez dira denak. Nik ez ezautzen, beraz ezin esan. Gero egongo dira nabardurak eta eragia da, zerbaitek iraunkorra izateko... Hori arrisku handia da ere, bai, Hori egitea, zerbait iraungo duena sortzeko gaitasuna eukitzea. Bai, nik trebetasunetik ikusten dut gehiago, baina horregatik galdetzen izuen. Eta gero, iruditzen zait oso zaila dela sortzerakoan aurrikuspen hoiekin jokatzea, ez? Modak noruntze egingo du. Zemeniko 10 urtetara hori bizirik egoteko, badago hor, etorkizunera begira egindako lan bat ere, ez? Edo ausaz gerta daiteken zerbait, baina segun modak ze tendentzia hartzen ditun, iraunkortasun hori galduko da, akaso, ez? Bai, baina nik uste abesti bat moduan dela. Hor dago, gauzia da, adibidez, Beatlesen abestia. Asko zait, Mariak esan duela, nola egin hau Inigo ulertzeko. Modan ikuspegitik ez ditu ulertzeko, orduan. Holan irrez ulertzen, edo pelikula bat, zerbaitek, adibidez, Beatlesen abestiak, ez? Gaur egun entzuten ditugu eta gustatzen jakuz, ondiokan. Ondiokan, moderno moduan sonatzen dabe, ez moderno, baina bai, aktualian, modelo aktualian dauz, gutxi gora bera. Baina badauz beste abesti batzuk, bidean geratu diazenak. Momentuan, igual, exito bat izan zirenak, ontsen entzuten dituzunak, eta zatazu. Nola entzun genezaken hau, ez? Augustatzen jakun, benetan. Ez da, hortan da gauzia. Beraz, elegantziak iraunkortasuna badu. Ondo egindakoak iraunkortasuna du. Musikan bintzat horrela gertatzen dela. Adibidez, Balenciagan soineko bat. Bai. Ni jantziko neban, ontsen. Nik baina. Eta pasau dira urtiak. Balenciaga, lehengo Balenciaga, ez? Bai. Baina jantziko neban, edozein gauzaterako, Ez dakit. Ziona. Alare esan berden, gatu zaitela pixkat Raf Simonsen kontrako jarrera, eta ez zaitu iruditzen okerrena, Badaude beste batzuk. Baina gainera nik ekarri ditu gaur abestiak goiuritan pentsatzen. Rosaliana eta gero datorren beste bat. Jarriko du dagoeneko nahi bat. Eta justo, etorren nahiela pizkate zure eta pentsatzen da abestiak ekartzen da. Baina... Lasai, Maria, horrelakoa dago juri. Baina, a ber... Ez jarraituzuk. Tell me something, girl. Zeinek helduko dio. Bai, nik helduko dio. Vale, hori, Raf Simons ez jatzu gustatzen, baina
Bueno, Ez hainbeste. ez hainbeste. Ez hainbeste. Ez da zure Beste batzuk favoritua. gehiago gustatzen zaizkit eta beste batzuk gutxigo. Bueno, a ber, esan zein gustatzen jatzu. Igual lolan ideiaren bat eman alestazu, jarraitzeko. Ez zaila. Geskier, Nikolas Geskier. Asko Ba, hori gustatzen zait. bai. Hori bai, baina horrek bai beti itzen dagoen zerako gauza. Hori da kontua. Musikan hori gertatzen da, noiz egiten, jo, eska beste guztiak iguala dieda. Ja, eta zuk zentzutezu. Ez, nik uste denok estilo baten barruan onartzen dugu estilo hori gustatzen zaigula, eta gozak antzekoak direla, ez? Orduan, Geskier gustatzen bali mazaizu, ba, ez dizu ikusten antzekotasun hori. Pier Paolo. Bai. Baina Pier Paolo ez ditu beti goza berdinak Bueno, a ber, beti egia da, diseinatzaile bakoitza da kalaberan estilua, eta gero juten dira aldatzen. Vale. Maria Grazia Txuri. Hori da Diorrekoa. Dior. Ba, niri Diorrez jata gustatzen ezer. Eta nik uste dut, neska horrek zekan ona, Sala Valentinon zegonean, Bai. Pier Paulokin zegonean. Ja. Bueno. Ez gara dos jarriko. Baina, bueno, ontsen ningo du berba, Aizue. Txoin, eta azkenekoa. Hau da, ez zaitena gustatzen. Bai, gustatzen zait, baina beti berdina egiten du. Slimane. Ba, horror. Eskerrik asko, Maria. Pasando dados jarri dira. Neri ez jata gustatzen dira. Entzulentzako jarriko izuet adibide bat, lehen komentatzen nahi Bueno, nintzena. esamizu gauza bat. Gero, nahi esatiazu jartzen izela friki musikarekin, baina zuek ere ari zaretemen gustora. Oso ondo, ni gustoan ador. Vale, Entzulea segure bai. batez ere streamingentik jarraitzen ari zareten ontzat, a ber, ze iruditzen zaizuen, hau nere argudioa sendotzeko irudia jarriko izkizuet. Hau da, Slimane izan zen Yves Saint Laurenteko zuzendari kreatiboa, eta guain da Celinekoa, ez da? Bai. Bai. Ba, a ber, Gero esango jazu, gauza super desberdina diala, baina netzako berdina da. Hau zer dia, bigarai Hau da, bai, hoi da. Azaldu ze ikusten ari Bai, garen barkatu. entzulearentzat. Fashion Weeketan baita, eta ezkerrekoa da Celineko desfileko momentu bat, eta da soineko bat, beltza, eta dauka volumena ezkerretan, eta hola, brilli dauka. Eta eskubitako argazkia da, urte batzuk lehenagoko desfile batekoa, eta da soineko bat, motza, brilli, eta volumena ezkerretan. Soineko berdina da, bi kolore desberdinetan. Eta gainera berakin dagoena Celinekin, eretako izan da el desastre. Osa, lehen zegoan Phoebe Philo, eta itzen zintzun kolekzio bat superpolitzak zianak, eta alatu zuten, eta niri honekin ez jata gustatzen ez ebez. Izan da pixka eta el desastre. Jende askori, nik uste dut generalian jendeari hori iruditzen jakola. Gero behargazki gehiago jartzen nahi nahiz, beste hemen ere bi desfile eta bi urte desberdinetakoak, bi etxe desberdinetakoak, eta bietan dira soinekoan gona tulezkoa, oso volumen handikoa, eta soineko tulan gainetik Amerikana. Eta bietan berdina. Vale. Dena, hoize zan. Bai. Txikitu duzu ia nahiko, ez? Bai, ez jako gustatzen badakigu. Listo. Eta bai, eta jarraituko dugu Valentino desfilearekin, goi joskintzarekin, alta kostura. Eta haute couture. Ondo, Holanda? Frantzesez nik ez dut ondo esaten gauzak. Haute couture. Rosalian abestia, bai. Rosaliak badauka besti bat. Holakoa da. Aberin jogon jartzu. Despistauta dugu. Jode. Guaintxe jarri hor Rosalia esan, bueno, bezotzore jarriko, Ez, hau superpolitia bestia, Bai. Eskerrik asko. Esto es bendena quejaik. Ei, ama. Piloto automatiko jarriko hemen da, banoa. Tabernara, ez da. Bueno, goi joskintza Valentino. gara bera. Goi joskintzarekin. Valentinone desfilia. Valentinok indagoena pixkat antzerakoa izan da Prada eta Ralph Simonsen desfilean antzerako zerbait, ez? Da desfile bat gairik gabekoa, pixkat betiko erropan, zerbait duraderua edo egiteko intentzioarekin,
Osa, hemendikan 10 urtetara modan jarraituko duena. Eta, bueno, niri egia da Valentinon erropa asko gurtzen jatala, tonalidadiak eta dakan paleta, kolore paleta beti iruditzen jata perfektua. Eta, bueno, daka punto minimalista bat, holan 80 markadako mosketekin eta holan, baina gero tekstura asko erabiltzen ditu, kolore asko, bai baditzu modelo batzuk pedreriazkoa, bai, eta punto, ez dakit, superlujora heldu barik, baina politxak. Eta niretako da punto perfektua, sin pasarse. Osa, adibidez, ontsen erakusten zauzen txaketa edo, pontxo edo, pontxo hori. Jo, iruditzen jata, ez dakit. Zaila, baina aliberian erreza. Eramateko, Desfile guztietan ikusi da holako zapata altuak? Ez, plataformak eontzian modan oen dela urte batzuk, eta azkeneko urtetan ez dira modan egon, eta guain Valentinok berriro jarri ditu. Bai, gainera hori da oso super minimalista, baina ipintzen ditu zapatak doratuak eta plataformekin, oza, ez da minimalista, ez? Bakatoke hori. Eta egia da, gero bai, egin ditula gizonezkoentzat erropak, desfile berean, eta dakatela puntu bat hor genero gabekoak. Azkenean mutilan erropa bai, neskentzako erabilia lan zerbait uste dut dela, eta neskena mutiletan. Eta gira da, ontzen supermodan dagoela transgeneroaren gaia, eta, bueno, genero gabeko gauzen gaiak, eta desfiletan nabaritu dela. Valentinon kasuan nabaritu da, eta baita Fendiren desfilean nabarian ikusi da. Oso androginoa, estiloa. Oso androginoa hori da. Unisex, osea, zerbait neskentzako, baina mutilentzako bai, eta zerbait mutilentzako, baina neskentzako bai. Ez? Eta ez dakit. Egia da Valentino nahiko neutroagoa dela, suabeagoa dela, eta Fendin desfilean exageratuagoa dela. Ipintzen ditu gizonezkoak emakumezkoen erropekin jantzita. Fendiren desfilea izan da nahiko, bueno, igual gehien, bueno, berba gehien indana, oi hartzun gehien izan da, bueno. Demi Moore azaldu dalako aurpegi berri batekin. Hori, Demi Moorena izan da super heavia. Zelako aurpegia, zelan idan la pertsona bateko hori berri bat, aurpegi berri bat dauka. Ikusteko moduan dago? Desastre. Eta Kate Moss ere agertzen da? Bai, agertzen dira. Demi Moore eta Salma Hayek sartu dute pixka bat, ez? Ai, ama. Bai, desfilean gainera ezke celebrity eta modelo hoiak egon zian, orduan horrek bai eman dio oi hartzuna ukitzeko bai, hemen ziru jauak esan zion, Demi, zenbat botox nahi dezu? Eta Demik esan zion, bai. Dana. Dana manzion. Dana manzion. Bai, egon zian Demi Moore, Naomi Campbell, Kate Mossen alaba, Lila Moss. Lila Moss. Eta bueno, hausan lehenengo desfilea Kim Johnsena, Fendirentzat, zelenago, bueno, Karl Lagerfeldek egiten zituen diseinuak. Eta bueno, Kim Jones, bueno, celebriten laguna denez, celebrity pila bat izan zidan desfilean. Eta, bueno, beran lehengo Valentinoko desfileak ezekan gairik, baina honek bai daka gaia, dala Virginia Woolfen Orlando liburuan dago inspiratuta. Egia da, eski igual neri liburua eta pelikula asko gustau jatazela, eta desfilea ez hainbeste. Ez dakit ikusi dozuen pelikula? Ez? Tilda Swintonekin? Ez? Bueno, dakan dituan jantziak eta dia, bueno, netako pasada bat. Bestuaritsua da, pasada bat. Eta hemen, igual, sin más geratzen nahi. Bueno, Orlando pelikula eta liburuan egiten dagoena da kontatu historio bat, denboran zehar saltoak eginez, eta pertsonaiak aldatzen du sexuz. Batzutan da mutila, gero da neska, baina da beti pertsona berdina. Eta jolasten du hori generoarekin eta denborarekin. Eta bueno, hemen ikusten da desfilean horren kutsua, ez? Eta gero, bueno, holan desfileko niri gehien gustau jatana
Bai, dia belarritakoak. Ara? Bai, esan. Ipini sorpresa. dituzte, diseinatzailea, beti Fendiko bitxien diseinatzailea Delfina Deletrex da. Bera da, Fendi diseinatzailearen Iloba, edo... bai? Familiakoa da. Ui, niko benekin. Bai, eta de hecho, desfilean agertzen da modelo moduan, bera bai, Delfina Deletrex. Eta berak daka beran bitxi marka, baina bai egiten ditu Fendiren bitxiak desfileetarako. Eta, bueno, nik uste dut berezia direla beti, eta, bueno. Eta hileko piezak, imaginatzen dut baita. Bai. Bitxi guztiak, nik uste dut, hemen ez dakit brotxeak agertzen dira zen desfilan, baina batzutan brotxeak bai egiten ditu. Eta, bueno, berak diseinatzaile moduan eretako da pasada bat. Igual ontsen ja geratu da pixkat estankauta, baina zizanean egiten zituan joiak ziran nahiko berriak, bai. Surrealismoarekin zer ikusia dakaten gaietaz inspiratzen da, eta, bueno, bai, eta, bueno, eta hori, eta nik uste dut, igual bereziena, hori ikuste dutela. Eta, bueno, celebritiak agertu direla. A ber, erropak politxa dira. Baina, ez dut ikusten zerbait holan superapurtzaia. Ez? Eta zer iruditzen jatzuan zuei? Bai, ez dakit, ikusi ditugu irudietan modeloak, gizonezko modeloak soinekoekin, iruditzen zait hori ja ez dala zerbait berritzailea edo ja apurtzen, aizala hori asko erabili den teknika bada azkeneko urtetan, eta igual lehen bazan iraultzailea, baina 2008 baten nahi zait hainbeste iruditzen. Naiz eta, gero hori kaletan ez dugun ikusten, ez ditugu motiak ikusten gonekin, eta gero gertatzen da, oi hartzunen gertatu izan zen, ez? Gertatu zana, gutzela mutil bat eskolara gonaekin, eta psikologoaren gana bidalu zuten. Eta kaletan ez dugu ikusten, baina modan, desfileetan, eta asko ikusi da, eta orduan iruditzen zait saldu nahi izan dula zerbait berritzaile bezala bidaz ere egin duen Fendin, jarri ditut hemen mutiak soinekoekin. Bai, baina eta zer gehiago. Gainera ikustu dut nahiko suabe moduan dagoela ipinita. Bai. Ez da margiela bat, ez? Hoi da. Orduan geratzen dago erdipurdi. Bai, modelo famatuak, celebritiak, ez dakizer, baina sin más. Eta zein ontzan Margielan? Raf Simons. Eta zeitezun Margielan? Induna guain Pradan. Bai, eta de hecho Orlandoren gaia izan zen aurreko urteko Met Galaren gaia izan behar zana. Baina ez zuten egin. Oida. Banekian zuk, nahi zelula meteri buruz hitz egitea, baina azken... Nire maite duta izan da Susan Sontangen liburu bat, eta lehengo urteko Met Gala oinarritu zen Susan Sontangen eleberri bat da, bai? Bai. Dena lotuta, ondo Maria, lotuta gaude. Dena lotuta. Ez que pentsatzen etorri nahi, hortan, lotzeko danak, loturak lortzeko. Bai. Banik, hola amaitzen juteko beste desfile bat aipatu nahi dut. Chanelen desfilea. Eondala pertsona bakarra ikusten. Kristen Stewart, aktorea. Bera bakarri gonbidatu dute, eta egin dute desfilea behantzako. Eta, ikusten duten hemen lortzen duten argazki bat jartzea, baina, hori da, komentatzen zenun bezala, aurten pixkat inber izan dituzte desfileak, egokitu, eta lehen jende pila bat egotezan, eta borroka egotezian abertzein egotezan front rowean, lehenengo fila hortan, eta jendea bultzaka, ez ni nago aurretik, ni nago atzetik, eta pixkat status quoaren adierazlea zan front rowa, eta urten ez da egon, jendeak ezintzulako jun, Chanelek hartu du Kristen Stewart, eta behantzako bakarrik egin du desfilea. Chanelen desfilea zer biritzen? Sin más. Maria Ramero Laspiur, goiuri ez duget. Ez que, badiru ipakean zaudela, ia moda analizien.
Maria, mila esker, eta, gozasko interesgarriazko kontatzeko, nahi baduzu horre xerita geratu, baina edozin kasutan, hemendik aste pare batera izango zaitugu bueltan, ez dakit zegokituko zaigun, berriz ere artetik, diseinutik, ikusiko dugu. Pentsauko dugu, bai, denbora dago ondio bai. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Ateak itxi baino lehen Etorri zaitez Sentitu nahiko nuke Momentu batez Begiek esaten dute You better cool it Beno, eta goi joskintzatik musikara, ez diogu abizen gehiagiri jarriko, ze musika estilo ezberdinak hartzen ditu Villa Sound Bilbaoek, eta June Romateti Bargurenek gauz asko ditu kontatzeko honen inguruan, June? Bai, ni nator kontatzea, Bilboko udalak lehen aldiz jarri dula martxan Villa Sound Bilbao jaialdia, eta behaien asmoa da, artista gaztei behaien sorkuntzak bultzatzea eta hoien kontsumoa edo sustatzea, eta munduai edo behintzat Euskal Herritik hasita erakustea talde berriak sortzen diela bertan. Eta lehenik eta behin intzutena izan zen Urritik Azarora bitarte Euskal Autonomia Erkidegoko edo Nafarroako 16 eta 30 urte bitarteko talde edo bakarlariek izen eman zezaketen jaialdi honetan. Eta aprobetxatu zituzten abendua eta urtarrila, epaimai profesional batek behaien taldeak analizatzeko eta ondo aztertu ondoren 12 hautatzeko. 106tik 12 hautatzen zituzten. Eta, hautatuen urrengo pausoak azaldu izkigu Villa Sound Bilbao Festivaleko koordinatzaileak Miguel Diezek. Apurtza bat, alde batetik jakina, talde bakoitzaren kalitatea, proposamena, freskotasuna, eta baita ere, epaimaiaren ustez, zeinolako proiekzioa ikusten zen bere proposamenean, ezta? Orduan, talde gazteak izan da, askotan ez da erreza jakitea zeinolako bidea izango duen talde bat, baina proiekzioaren aspektua garrantzia handikoa izan da aukeratzeko orduan. Apirilean, Bilborroken izango ditugu aukeratutako 12 taldeak, egun bakoitzeko 3 joko dute, eta talde gonbidatutako bateke lagunduta. Orduan kontzertu horiek eman eta gero, epaimaikideak 12 talde eta bakarlari horietatik 6 aukeratuko ditu mentoring fasean parte hartzeko. Miguel Diezek azaldu duena izan da nola hartu dituzten taldeak, epaimaiak ze hartu duen kontuan taldeak aukeratzeko orduan, 106tik 12 hautatzea etzelako erresa, eta
Gero, orain egin beharko dutena izango da apirila eta maiatza bitarte 4 kontzertu emango dituzte taldeek. Kontzertu bakoitzean 3 talde egongo dira, gehi talde gonbidatu bat, eta kontzertuen ostean aukeratuko dira 6 talde formakuntza batetarako, baina hortan beranduago sartuko gara. Jakin nahi dituzue kontzertuetan ze taldek parte hartuko duten? Bai, noski. Badaude Bizkaitikan dira gehiengoak, Gipuzkoako beste bi daude eta Nafarroako bakarra. Eta Bizkaiako lehenengoa Suabe taldea izena da, Suabe izena du. Nos imagino libre, desvistiendo nuestros miedos. Entzuteko zati txikitxoak ekarri ditugu, pixkate lehian izango diren talde gehientsuenak behintzat, zertxo baita entzun ditzagun. Horrengo talde bizkaitarrak nun izena du, baina beraien sareetan aipatzen dutenez, martxan dabiltza oraingoz eta ez dago haien musika entzuterik oraingoz. Eta hurrengoa beraz, Nize izeneko taldea da, eta hauxe da. Horrengo talde bizkaitarrak Martin de Marte izena du, bakarlarioa da, eta, hasieran entzun dugu bere abestia. Begiek esaten dute You better ulertu. Jarraian, Monday Poisons, ez dakit nola esan berden, baina hau ere bizkaitarra da. Claro, bizkaitarrak izaki igual Bristoleko azentuarekin esan barra dago. Hola, Bristoleko azentuago, Yuri? We see people, brand new people, there's something to see. Eta orain entzungo dugun hau, Silitia taldea da. Side, God, no, he's got to fight against your side. Well, you should know what he put inside. Do you walk crucified? Don't you know better? Doesn't mean that it's just every night time. But do you know what he put inside? Eta badago beste talde bat, bakarlari bada, kasu hontan, Olaia izenekoa da, baina bere abizenik ez dakigunez eta sare sozialik ez dugu topatu bere musikarik. Eta beraz, azken talde bizkaitarra entzungo dugu orain, eta Mona Arrora izena du. Euritantak labaindoaz gure irian Ez du jada zerkirautan tokian Neoizko edertasuna piztu eta itzalian Bada talde bat pasa egin zaidana eta Full Cup izenekoa da. Bizkaitarra hau eta entzongo dugu ere. Lasaiago entzun barko genituzke, baina entzuten ditugun hauen artean bada kaso estilo bat nahiko guztien artean identifika daitekena, ez? Bai. Post-punk giroko koloreak eta... Eta orain Gipuzkoara egingo dugu salto, eta bertan Blankita Karrakela izeneko taldea dago. Eta hauxe da. Fue despertar y
Eta Gipuzkoako azken taldeak Ramona's First Evil Boyfriend izena du. Ramona. Hau bai dago beste kolore batean. Bueno, honekin pixkat guk bueltak ibiltzea, baina azento ona daukaten jarritezun guztik. Hau gaztia bia da. Bai, nire bai. Zu baino gazteagoak dira, akaso Goiuri? Bai. Eta, bueno, azken taldea jaialdian parte hartuko duenak, A-Bat, Goldie edo hau A1, ez dakit nola izenako duen, baina, hemen da. Euskal Beyoncé. Pixkat bai, Bai. Kaso hau ez daukain lodia baina. Ez, estilo, mugimendu zen, bai, pixkat arrambitik, bai. Eta, bueno, Diezek azaldu digu, lehen aipatutako lau kontzertu horiek doakoak izango direla eta sarrera librekoak, baina kopurua bete arte noski. Eta kontzertu ondoren, epaimaiak esan bezala, 12 taldetik 6 hautatuko ditu, eta horiek maiatzetik urrira bitarte mentorin atalera pasako dira. Eta han, hainbat gaien inguruan formakuntza jasoko dute. Hori ere azaldu digu Miguel Diezek. Bueno, apurtza bat, alde batetik jakina, talde bakoitzaren kalitatea, proposamena, freskotasuna, eta baita ere epaimaiaren ustez zein olako proiekzioa ikusten zen bere proposamenean, ezta? Orduan, talde gazteak izan da, askotan eta... Saiatuko gara, alik eta gertuen izaten, talde bakoitzaren beharren gandik, ezta? Aspektu musikalez aparte, hor ekoizpena komunikazioarekin lotutako gauzak ere, gero jabetza intelektuala ere kontuan hartzen da, eta kontzertuak eta zuzenekoak emateko orduan, bai lortzeko eta bai antolatzeko orduan, ezagutza gehiago lortzeko. Eta formakuntza hori jasostean beraz, 6 taldetatik epaimaiek hoberen moldatu dena edo aukeratuko dute, bakarra izango da, eta 4 kontzertuko gira bat emango du, estatuko 4 hiri ezberdinetan. Hori bai, ez daude oraindik hiriak zehaztuta, talde bakoitzaren estiloaren arabera hautatuko dituztelako antzokiak edo. Eta, azkenik, jaialdiak aurrera ondo eginez gero, esan digu Miguel Diezek, espero dutela hurrengo urteetan ere horrela jarraitzea, eta horrez gain, maiatzaren hasieran 5 kontzertu gehiago emango dituztela beste 5 talde berrirekin, baina hori lehiaketatik kanpo dagoela, eta Bilboko 5 leku ezberdinetan izango direla, hau ere sarrera irekiarekin. Eta ni nire partetik kritikatxo bat egin nahiko nuke lehiaketa honetara, hautatu dituzten 12 talde eta denek ingelesa eta gaztelania erabiltzen dituztelako gehien bat, eta Euskal Autonomia Erkidegoko eta Nafarroko taldeak izanik, lastima da euskera ez erabiltza. Gu saiatu gara, euren playlistetan aurkitzen euskeraz dagoen kantu soil hori, eta hori erakusten akaso horregatik entzuleak izango da, nik entzun dut zerbait euskeraz. Baina, salbuespena da, taldek egiten duten musikaren autu linguistikoan edo ez. Bueno, hortxe, Bila Sound Bilbao, eta hortxe, Bigarren Kafetik egindako kritikatxoa. Denerako daukagu, onerako eta txarrerako. Eta prestatu zuen agendak segituan Oiana Maritoren agenberen eskutik murgildu behar dugulako gure asteburu aurreko planetan.
eta gero gurekin, bueno, belaunaldi batzuentzat, behintzat, erreferente musikal handi izan zen pertsona izan behar dugulako gurekin, baina arte eszenikoen girotik aritzeko hori bai, gitarra ekarri du, kantutxo bat akaso entzongo du. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zein antazuen ba? Abat Goldi hartu dugu gure agendan murgiltzeko. Eta Oiana Maritorena kenbek aginduko du. Nola joan behar dugu? Zer egin behar dugu? Oiana, zein da gure bizitzen zentzua eta egin beharra datozen egunetan? Jakingo banu. Bueno, nik arte eszenikoen proposamentxo bat ekarri dut. Baina gustora ingo genuken uste dut denok dela musika nun beti gustua dantzatu. Horre eraman gaitu dantzara. Bueno, baina astebururako eta gaur 7:00 baditugu gauza, beraz, alduena mugitzen az dadila. Gaur Arriagantzokian atxaldeko 7:00 konpromisoa ikusteko aukera izango dute bilbotarrek. Ikusten duzue konpromisoa leku guztietan esaten ari gara, astebururo emanaldi pila badituzte, beraz arrakasta izaten ariko dira, eta esan bezala gaur Bilbon, ostiralean bihar Elgoibarren egongo dira, eta Larumatean Azkoitin, beraz, asteburu hontan egunero iaia lanian. Beste proposamen bat, zehar ikuskizuna Ertza konpainiarena. Joan den astean hemen izan ziren, izan zen Iñar, eta Iñar izango da bertan pianoa jotzen, Bilabonan eskiniko dute arratsaldeko 7:00, eta zuzendari eta dantzari bezala Asier Zabaleta egongo da. Pertsona baten transformazioaren testigu izango da ikuslea, eta izango da hola bizitza txikitxo edo laburtxo bat bezala tximeleta baten antzekua, eta badauka estetikak ere tximeletatik, eta koloreek ere badute hola oso momentu politia ditu, argiekin ere joku oso interesgarri badago, momentu bat zuetan ikuslea oso hola harrituta geratuko dena, eta, dantza ikusteko aukera hortxe. Eta horrez gain, beste dantza ikuskizun bat, Zumaian, atxaldeko 7:00 gaur gauekoak egongo da, eta bertako protagonistetako bat, ez dugu esango nor, hemen izango da, gero gurekin, eta gero ziztu bizuan Zumaiara joango da. Eta biharko beste proposamen batzuk. Hauek ere alde batetik bestera dabiltza, aipatu izan dugu, bihar Zarautzeko Modelo Antzokian, atxaldeko 7:00, estok ero ikusteko aukera izango dute bertakoek, eta horrez gain, Ermuan, arratsaldeko 7:00, Eneba ikuskizuna egongo da, 5 aktore, ezagun, umorea, komedia, Begoña Bilbaok zuzendu du, eta familia bateko, izketaldi eztabaidaren bat ikusiko dugu, aitatasuna hor egongo da, seme-alabei izen jarri, dena komedia puntutik, eta horrez gain, beste proposamen bat biharko, Zumaian, gaur gauekoak eta bihar beste ikuskizun badute, Porno versus Afrodita, horren inguruan ere astero uste dut hitz egin dugula, eta beste hauek dute jiratxo asteburu honetan Alfa. Honi buruz ez dugu orain arte hitz egin, Gansozia konpainiarena da, klauna erabiltzen dute, musika asko eta umore handia. Eta honekingo du kontzientziatik ametsen mundura igarotzen garen une hori islatuko dute Alfa izeneko lan honetan, eta oso lan komiko eta divertigarria izango da, ikusteko goxua ere bai, eta gaina aukera asko ditugu ikusteko asteburu honetan. Bihar berri zen egongo dira, barkatu bihar ez Larumatean berri zen, bihar berri zen. Bihar berriz ez. Bihar manin astu naiz egunekin. Bihar berri zen Arrasaten Larunbatean eta Gernikan igandian. Oida. Ondo esan dut.
Eta larun baterako beste proposamen bat, Crusoe. Hau Markeline konpainiarena, arratsaldeko 5 Ermuako antzokian izango da, eta testurik gabeko lana da. Daniel Daforen testuan inspiratuta oraingoan konpainia, eta itsasoaren mundu horretara eramango gaitu, bizitzari buruzko metafora bat erakutsiko digute, eta lan polita izan daiteke. Eta iganderako beste 3 proposamentxo. Simplicissimus, tartean teatroarena erandion egongo da arratsaldeko 7, musikal hau aipatu izan duguna. Lezon arratsaldeko 7 gorria, bertsoa eta flamenkoa uztartzen dituen lan hau, eta horrez gain Eskoriatzan arratsaldeko 7 huts. Hau uste dut noizbait aipatu dugula, baina oso gainetik, Aitziber Garmendiak idatzi zuen testua, Mirengo Genolak zuzendu, eta aktore lanetan Estikuriel. 3 emakume, potente, indartsu eta protagonista bera ere, noski 35 urteko emakume bada, eta familiaren oinordetza tragiko bat egonda, eta horren arira gai asko landuko dira bertan, bai oinordetza emozionalak, amatasuna, eriotza, rantxerak eta tekila ere hortik ibiliko dira, eta bai, eta horren nik uste dut emango diola umore puntu hori, eta umoretsua izateaz gain poetikoa ere bada lan hau, bakarrizketa hau. Eta horrez gain, hau ere politia da, Garaikide 2021 da, Euskarazko adierazpen artistiko garaikidearen erakusketa bat Iruñan burutzen ari dena, dagoeneko hasia da, urtarrilaren 26tik otsailaren 20ra bitarte ospatuko dena, eta antolatzaile Iruñeko udala da. Eta laguntzaile bezala Gaiarre Antzokia eta Nafarroako gobernua daude. Eta Kontestable eta Iturramabo Zibiboxean ekitaldi ezberdinak egongo dira Nafarroan, eta Iruñan batez ere Zibiboxek sekulako ekitaldi mordoa antolatzen dituzte, eta oso interesgarriak izaten dira bertan egiten diren proposamenak, bai umei zuzenduak, bai helduen, denentzako. Eta asteburu honetarako badauzkate proposamenak. Bihar ostiralean Panpina Utsien dantza, hau kontzertu bat da, atxerena gaina dut aste honetan hemen izan duzuela, ez da? Atzo bertan izan genuen. Hortxe ikusiko dugu iruditan, gure estudioko pianoan aritu zela, Idoia Arrandez. Horrez gain larun batean antzerkia egongo da, familientzako antzerkia da H teatroarena Iturramaboko Zibiboxean, arratsaldeko 6etan. Kaskarot izeneko pieza, eta 3 aktore dira bertan ateratzen direnak, bat dantzariaren horreren asketa bat egongo da. Eta otsailaren 11ean, datorren astean da hori? Ostegunean. Agian ez, aipatuko dugu ostegunean bertan, eta hurrengo asterako proposamen gehiago ere badituzten Nafarroan, Iruñean, beraz proposatuko ditugu horiek ere iritsi ahala. Eta Iruñatik Nafar batera ingo dugu salto gainera. Segituan. Atzo bertan gure elkarrizketa akustikoetan izan zen atxeko Idoia Hernandez, eta hori ari ginen entzuten, baina bagoaz, oianak dion bezala, segituan Iruñera bidean. Iruña gurera ekarri du, hobeto esan da. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Begi bakar nu zaude, begi bakar horra zaude. Xabi Bandini, Iruñako musikaria. Ingenieritza ikasketak egin eta horretan lanean ere denboran zehar aritu izan den arren, egun musikan guztiz barneratuta dabil. Bere pasioetako bat ere badagarik. 2001-tik 2014 pop rock estiloko Kerobia taldeko abeslaria izan zen. 2002an Gaztea maketa lehiaketa irabazi zuena, eta maketa horrez gain beste 6 disko ere kaleratu zituena. Kerobia,
rose eskargot, materia organikoa eta gainerakoak, papera eta kartoia, ontziak eta supernova. Sustia balitz bezala. Ondoren antikontinente taldean aritu zen Alberto Isabarekin batera, eta orain bere bakarkako ibilbidean murgilduta dabil. 2017an Madrilgo bere 29 metro karratuko pisuan tramankuluak jarri, estudioa sortu, eta bere bakarkako lehen laneko abestiak gorpuztu zituen. Gor disketxetik abestiek argia ikusi behar zutela esan, eta bere etxean grabatu ostean estudioan masterizatu zituzten. Horrela atera zuen, begi bakar diskoa, 3 ataletan banatutakoa, pertsonaiaren desagerpen, bidaia eta aurkikuntza. 2019an bere Biba diska kaleratu zuen, Peio Reparazen ekoizpenarekin. Kantek, 80ko hamarkadako doinuak rock sintetikoarenarekin nahasten dituzte gai ezberdinen inguruan hitz eginez. Europa, bizitzeko moduko planetak, Magallanes, adiskidetasuna, bere ihesaldian itsasoan hiltzen diren errefuxiatuak eta beste hainbat. Honez guztiaz gain, arte eszenikoen munduan ere barneratu da Xabi. Kukai dantza konpainiaren gauekoak lanean ikusi ahal izan dugu eta ikus dezakegu Arkaitz Minerrekin batera. Eta Alberto Isabarekin Biba, gertutik konfinamenduko bakarrizketak taularatu zuen. Bi musikariek euren etxean konfinamenduan bizitakoa antzerkira ekarriaz. Argi eta proiektatuko itzalen bidez, beraien munduan barneratuko da ikuslea. Etxean sentituz, beraien hurbil. Lan hauen guztien inguruan aritzeko ekarri dugu gurera gaurkoan. Ongi etorri bigarren kafeko kafe utxera, Xabi Bindini. Kaixo, zer moduz? Arratsaldeon, ongi etorri. Lehenengo galdera Xabini botatzen dut eta gero janak heltzen dio elkarrezketari guztiz, baina lehenengo galdera azalekoagatik ez da garrantzia gutxi duena, ze tarte honek kafe utzi izena du, saio honek bigarren kafea eta protagonistoi galdetzen dizugu kafea gustoko duzuen ala ez. Bai, utxa eta gainera azukre gabe. Kafe zale bat! Ez dizugu kaferik eskeni, baina tira elkarrezketa ostean nahi baduzu hili kafe goxoa daukagu gure gonbidatuentzat. Bueno, Xabi aipatu dugu eta hau arte eszenikoen tartea ere denez gauekoak ikuskizuna, Kukai konpainiarena, nire gustatuko litzake jakitea nola iritsi zitzaizun proposamen hau, eta gero beste bat galdera ere segurazko botako dizkizut. Kontzertu txiki bat genukan leitzan, Alberto Tabio jo genuena, hola herri akustiko batean, antxalitzen eta aurreko gunean Jon Maiak dituzian gauza bat zaukala buruan. Eta zen, bueno, elkartu gaitezen leitzan, eta hola kafe bat hartuko dugu. Utsa, azukar gabe. Eta bota zidan hor lehenbiziko harrikaka, ez? Buruan zaukala ikuskizun bat egitea, musikarekin, hau eta bestea, nolabait bere esperientzia edo bere bizipenak, nolabait beste bi musikorekin konpartituz, bizilagunak bai ginen, gaueko atmosfera batean, ez? Eta gozartzako dira. Eta harrapatu nuen ideia, eta esan nion bai. Eta ez nekin ere nusartzen nintzen. Sartu nintzen ozeano hori, deskubritu nuen, eta izua ere gustatu zen. Eta neo ginen hilabete luzez, Mireia Alondoren zuzendaritzapean, gauza gorpuzten, bakoitzak ekartzen zuena, eta Mireiaren begirarekin dena gorpuzten, eta gero beste profesional handiekin ere bai, eta bueno, gauekoak atera da, eta nik uste du gainera gauekoak izan dela, nerezako azken urteetako deskubrimendu handienetako bat. Zen eta antzerkia, antzokia, dantza, musika, hori da, ez? Eta hori beti izan dut gogoko. De hecho, ikasi duan honekin, gertutik ikuskizuna jaiotzen da, ez? Ikasitakoarekin, ez da? Orduan, bueno, esan nahi dut ez da debalde izan, egiten ari gaena, Jon Maiak ez da 3, gauek eta ekipo guztiak noski.
Bezik eta emankorra izaten ari da. Oso. Begira ze politia da. Nik uste dut gauekoak bada Jon Maiaren oso lan pertsonal bat, berak bere hiru koreografo, lan egin koreografoetako batzuekin, ez? Egindako edo begurretan oinarrituan nola izan da hor barneratzea ze oso berea da. Ez, eta atmosfera horretan nola egin duzuela, nola izan da sorkuntza lan hori? Lehenik eta behin, argi dago ikusten ari garena da Jon Maiaren transformazio bat. Eba oso, ilunpetatik argirainoko bide hori, ez? Eta bidean zeharkatzen dira, nolabait, zer den euskal gizona. Nola ikusten du gure kosmologian lana, lurra eta airea, eta abarreko luzea bat, ez? Orduan, hori da pixket markoa, eta gure papela zein da, ez? Gu bizilaguna gara, eta Mireia sentsibilitate handiko pertsona bada, eta gainera oso irekia eta oso erraz hartzen ditu gauzak, ez? Eta kokatzen ditu bere tokian, ez? Orduan, guk ekarri eraman genuena, nik eraman nituen abestiak, eta arkaitzek eraman zituenak ere bai, azkar joan zen kokatzen, nolabait, bideo horri, Jon Maiaren bideo horri, zentzua emateko. Arraroa da esaten, nik hartzut inoiz horrela lan egin, nolabait pildorak hartu eta zentzua eman, nik alderantziz egiten du guztia, ez? Beti Kerobiatik, Xabi Bandini bezala, beti historia bat idazten dut. Eta, de hecho, orain bertan, orain historia bat idazten bukatzen nago, hurrengo lanerako, ez? Historia bat idatzi eta hortikan jaiotzen da guztia, ez? Pizkatxo bat, intuizioa zegoen Mireiaen buruan, intuizioa eta Jon Maiaren hori buruan, eta gero joan dira gauza gorpuzten, oso berezia. Xabi, gauzat kontatu harri zugu, hemen astetik astera lanean jartzen zaituztegu, lan eskasa izaten da, baina Oianak eskatzen dizue urrengo asterako gonbidatuarentzat galdera bat bidaltzea. Eta esaten dizue, urrengo asteko gonbidatu hau da, eta zuek prestatzen duzue galdera bat audioz guri bidaltzeko. Baina, aurreko astean gurekin izan ziren Jagoba Astiazaran txistularia eta Iñar Sastre piano jolea, Arineketan proiektuaren inguruan aritu ziren gurekin, eta eurek ere egin dute euren etxeko lana, eta bidali dute Jagoba Astiazarnek galdera bat zuretzat entzun. Ia ordua galdera. Guri ere dantzalaguntze paperean egotea behin baino gehiagotan tokatu zaigunez, Xabi, zein izan da dantzarekin zure erlazioa gauekoak egiteko aukera etorri arte? Eta tokatu altzaizu inoiz eszenatokian rolak aldatu eta alpargatak jaztea. Bale, oso gai mamitsua dago. Aldez aurretik, horla pizket eta jante izango nez gauzak ulertzeko, Aldez aurretik, erabat profanoa nintzen euskal dantza eta folklorea eta erabat profanoa. Eta ez zitzarako gustatzen baizik eta beste gabe, beste inkietudu batzen dituen, eta profanoa dio danean, profanoa da. Ez dakit dantza bat zer den, ez dakit identifikatzen dantza bat, bakarrik Agur Jaunak eta besteren bat. Orduan, hau, anekdota politenetako bat, gauekoaken prozesuan, izan zen nola, badago espektakuloaren ikuskizunaren tarte batean, bukaera aldean, nolabait folkloreagoa dena, dantza egiten da, eta bar. Eta nola Mireiaren ideia zen, hiruak dantzan jarri, ez? Eta nola nire inkapazitatea ezin genuela soluzionatu, hau da, hola dira mugimenduak, hau eta bestea, orduan transformatu zuen nolabait, Jonek eta Arkaitzek klaseak ematen dizkatela, ikuskizunan bertan. Behin hau esan da, nik gainera esan nion Mireiari, Mireia, ez zait ideia hona iruditzen, ni hemen egotea erdian, nik kontaz ez dakite zerrez, eta bai, polita geratuko da. Eta arrazoi zuen da espektakuloaren ikuskizunaren momenturik niretzako divertigarriena. Begira, politia hori ere, eta gainera hola, onartzea inongo lotxari gabe eta disimulori gabe, ez? Ni profanoa nintzen, eta hemen ez dugu inor engainatuko, ez? Gauzak hola garbi. Bai. Lehen aipatu duzu, ez? Gero gainera, esan diren barkatu mainan. Esaten dizuen bazela nik ezakit identifikatzen abestiak eta bar, ez? Horran nik esaten nion, Arkei, Jon, ensaiatu ezagon orain... Beste hori. No, el tema Masai.
olakora eta bera eta zaki zer, ez? Eta olako bitxikeriak, ez? Bai, zein da, el tema, basai zein izango da? Ze dantza izango da, berain? Zortzi, ez azpila hauzio. Bai, edo bizkaino. Ez dut uste hori ingo dutik. Tradizionaleko bigarrena bestia. Ondo. Bere set listean olaxe jartzeko. Tradizionaleko bigarrena. Lehen aipatu duzu Xabizu, historia batetik abiatzen zarela. Beti. Eta horrez gain, nola sortzen dituzu letrak? Melodia lehen da bizi gero hitzak, edo akaso batean, modu batean, gero beste Bueno, batean? diska bakoitzak erobiatik, Xabi Landini, eta orain egiten ari naizenak nire bai, bakoitzak dauka bere prozesu txikia. Baina, dena daukate amankomunean gauza bat. Eta da, ni musikari naizen aldetik, historia kontalari bat naiz. Ez? Horla ikusten dut nire burua. Orduan lehenik eta behin historia bat idazten dut, gero kantuetan bihurtuko dena. Baina, nola bihurtzen da kantuetan? Begi bakar, buruan neukanean adibidez, nolabait tankera bateko produkzioa egin nahi dut, eta tankera bateko musika, eta ez? Batzutan, musika dator hasieran, eta beste batzutan letra, eta gehienetan letran zerbait badago, ez? Eta batzutan melodia, ez? Baina adibidez, begi bakar kantarekin, lehenengo letrak zeuden, eta nolabait gitarraren base oso simple batekin, ez? Melodia batzu jaio ziren gero, ez? Ez dakit, baina orain egiten ari naizen lan berrian adibidez, nire imaginarioa eta historia beste kantua da erabat ezberdina, ez? Beste historia handi bat da, handian eretzako bentsat, eta trasladatzen da, lehenbiziko musika egin dut, gainera bastante pikoa, bastante zabala eta bar, eta gero hasi naiz testuak idazten, ez? Bai, batzuetan modu batera eta bestetan. Bai, dependiendo zein den historia. Hori da. Lehen aipatu dugu ez, Alberto Isabarekin batera gertutik ere egin duzuela, hor gauekoaren ondorio edo ekarpen esan duzun hori, nola izan da prozesu hori? Konfinamentuan sortu zenuten, jarraipena izango du? Bueno, erreza esaten, konfinamendu garaian denbora genukan, ezta? Eta gogoak ere beti izan dugun bezala gauzak egiteko. Azkenean, ezagutzen gaituen edo nork badaki guk nolabait, ez dakit nola esan. Ez gaela, digamos, klabe komertzialetan oso ondo mugitzen, hau da, beti autogestioarekin egiten dugu lan, gogoa daukagunan proiektu bat egiteko, digamos, ahalik eta politena egin eta bota, ez? Komila hartan pixke kaotikoa gara horretan, ez? Orduan, zentzu gehiagirik gabe, joan nintzen, esan nion Albertori, aizu, Alberto, zatik ez dugu hau eramaten antzerkira, ez? Hola, kontzertu, antzerki, musikatu, nahuzuna, hibrido bat. Eta hau esaten dudanean da, etxean zer egiten dugun, ez? Eta orduan hortikan hasi nintzen, zuzendari bezala, gidoiak egiten, argiztapen gidoiak, dena, ez? Bueno, hori, espektakulo... Bai, osua, bai. Orduan, bota ditugu, aurkezpen 2 kontzertu, orain, konfesatzen dut, ez dakagola beste data bat mai gainean, eta gainera ikusiko dugu, ez? Horregatik diot, askotan gure inguruan lan egiten duten jendeak ez dakiela oso ondo zertik ditugun gauzak, ez? Zentzu gabe egiten ditugu... Baina beharretik, ez? Osa, sortzea dator eta atera da, ez? Begira, gure funtzionatzeko modua da gauza polit bat egin nahi dugu, gauza berri batekin hasi nahi dugu, eta egiten dugu. Normalean gainera, errepaso bat egiten badugu, Kerobiatik eta Xabi Landinerekin, beti, inkluso, esaten dugu, proiektu honek, epe badauka, 3 hilabete, edo Supernovaren crowdfundingeak genuenean, 3 hilabetean ez gau lortzen, eta urte baten buruan lan bat duzute, gertutik esan genuen 5 bat saio. Eta zergatik? Eta hau ez da, en plan, ez ventaja, ez gauza hon, ez txar, ez? Baina gure lanei ez diokuelako etekin ekonomiko esaustibo bat ateratzen. Edo atera nahi. Sostengarriak baldin badira gure proiektuak, eta hori da, nolabait,
mundu guztiari pagatu, Bai. eta gero urrengo lanarentzako dirutxo bat izan, horrekin aurrera guaz. Eta sortzeko behar horretik, sortzen da baita komunitate garaiezina, Patreonen. Claro. Askotan esan dudan guztio hontan, zentzu guztia dauka esaten baizut, gure proiektuak eta gure gauzak ateratzeko orduan asko oinarritzen garela gure zaleetan. Bai? Ez gure zale, ez dakit nola esan, Instagrameko zaleetan, baizik eta nolabait konexioa daukagun zaleekin, ez? Momentun batean besterik gabe gauza konpartitzeko, momentun batean dirua behar balin badugu, crowdfunding edo daukagun komunitatearekin adibidez, sortutako plataformarekin, hilabetean 2 euro jartzen zituen bakoitzak, eta horrek auspoa mazigun adibidez, konfinamendu garaian, disko batzuk, bideo batzuk editatzeko. Pagatzeko editatzearen zuenari, hori egiteko. Edo lokala pagatzeko. Askotan, badira hor, hainbat eta hainbat gastu egituran daudenak, estrukturalak eta ezkara konturatzen. Bai. Orduan, esan edudana da, gure filosofia da isoprezio, beti da mundu guztiari pagatu berdin, gainera demokratikoa izatea, alik eta gainera partizipatuen, ez? Eta hola egitearen zera, desbentaian nahi behuzu, da guk ezin dugula nolabait adibidez denda bat ireki. Gure proiektua dira izue, datorrena hau da, laguntza behar dugu, hau saltzeko da hau egiteko, epe bat daukagu. Dirua lortzen badugu, aurrera jarretuko dugu. Eta bestela ez, hau da gure filosofia lehen eta etorriko denarekin. Hortxe aurrerapen bat badago. Sutila, soila, oino, badago. Ze sutila nahiz. Aipatu duzu gertutik, konfinamentuan, abiatu zen hortik, beste hainbat kontu editatu dituzu eta bar. Eta ez dakita besti hau ere, orain entzuten ari garena uste dut, etxetik maite zaitu hori ere konfinamentuan sortu zenuen. Eta bideoa ere zuk egina da? Izo polita, Bai. Gure, streaming bitartez jarraitzen gaituztenek, Twitchen, Periskopen, Facebooken edo YouTubeen ikus dezakete. Maite zaitugu esan eta ontatik aterako gara dene mandiguzuna zara ama. Ez da pena edo tristurarik, desesperantzak ez du lekurik, poza dagoen. Etxean maite zaitugu esan, ontatik aterako gara, dena eman diguzuna zara ama. Bueno, hau ez da superprodukzio bat, zergatik? Oso horrazta, esplikatuko dizu. Konfinatuta negoenean, goizan goiz jeiki, ordu prudentziale batean 10 edo inguru, eta kafe batekin, joaten nintzen nire estudiotxora edo nire talikoan, eta, mazten nintzen zehose grabatzen. Eta nolabait, egunean zehar, kantu bat ateratzen zen, adibidez, kantu hau ez. Eta behin kantua grabatu danean, eta, daukat berdin ahaztuta, ikusten duzut ez dagoela ondo, que no suena maravilla, ez? Baina, niri berdin zait, etxeko artesana da, ez? Urrengo egunean jaiki, obra prudentzial batean, 10 demagon. Eta kaferekin, pentsatzen hasten naiz, zer egin dezakedan, ez? Bideo batekin. Kontutan hartu, nik ez dudala inoiz bideo bat egin, inoiz zer grabatu, ez nekiela nola editatzen zen ezerrez, eta bal. Eta orduan egunean zehar, pentsatzen nuen zer egin, eta grabatzen nuen, eta normalean nik asko editatzen nuen, eta oso zaila balen bazen, lagun batek editatzen zuen.
lehen esan izuen, Bai. gero, Ordaintzeko. euro pagatu, ez? Eta listo, ez? Bueno. Eta asuntoa da, niretzako oso politazen dela etxetik, horrela izen horrekin, etxetik egindako gauzak, ez? Hau, erabat artesanala delako niretzako, eta edozeinek esango du gainera, ez dela kalitatezko gauza bat. Bakituz, artesanala da, nik neuk egin nuen, eta zoragarria irutzen zait. Eta holako beste bideo esenti daude, badago bat ni hortuan nahi biela adibidez, eta, bueno, bakizute zer den egunero nolabait ilusio pilo batekin jaikitzea. Jakinda, dakazola zerbait egiteko, eta bakizute zer den hori, da, pasada da. Bueno, nire egun batzuk bentsat, hola pasan dituen, bai. Jo, inbidia ematen du, ezta, hola, bai? Postatzen horrekin, gainera jendeak ez duenean hain, bai. Bai, Biba diskoaren sinopsi edo, hor informazioan horrelakoak irakurri ahal izan ditut. Beri jarrera deseroso batetik abesten dugu. Txio soil batez harago begiratu nahi ez duenarentzat. Beti bezala, maitasunari eta itxaropenari dei egiten dieten ereserki txikiak. Ni naiz Magallanes, nik gidatuko zaitu, nik erakutsiko dizue zer den historia idazteko bidaia, nola aurkitu jakintza eta valentia, nola ustelduko diren gure haragiak, nork jango te du. Ez da helburu finkorek, ni naiz anti-Magallanes, ez dut erantzun noberik, galera hobean bada nure eramango nau nere jakin mina, itxaso ilun hoietan balda monstrurik, eta zeitxura daukan nere ispilua, ausarta izango naiz ta ondo egin dudan bideak esango ta gainditzeko, ta aurreratzeko, ta bizitzeko, ta maitatzeko, ta sumintzeko, ta ondoratzeko, ta pozointzeko, ta zure begiak aurkitzeko, ta bertan galdu nahi, ta bizitzeko, borrokatzeko, nire espenaz begiratzeko, izango naiz ni, izango naiz ni, izango naiz ni. Kaso galderak, abestiak berak erantzun du galdera edo, galderarik ez zegoen horre baieztapen bat zen, eta baina ez dakite esaldi horren inguruan zerbait ñabardurarik egin nahi duen, matizik egin nahi duen Xabi Bandinik.
Ez, esana da. Esana dago, ez da. Egia da, guk gure lema begi bakarrekin izan zen maitasuna eta esperantza, ez? Eta gainera oso sinzeroa, maitasuna eta esperantza iruditzen dela orokorrean motore nagusienak, ez? Beste guztiak entzen baduzu, hola, si quitas la paja esaten den bezala, motorea hori da, ez? Eta gero bibarekin gora bizitza izan da gure lema, ez? Orduan, dena den, hortikan abiatuta, ez? Neri asko interesatzen zait hitz egitea, esperantzari buruz hitz egin behar balin bada, orduan trintxeran dagoen kadaber bati buruz hitz egin. Edo maitasunari buruz hitz egin behar balin bada, orduan pozoinari buruz hitz egin, ez? Hori da, beti, pizket, linea, ez, hitz egiteko moduan. Orduan askotan, garratzak izan daitezke letra, batzutan oso konfusoak izan daitezke, precisamente, da nolabait hitz egiteko ez determinaziotik, hau da, hau horrela da, hau da, orain komila artean edo parentesi artean esaten dut liderak behar ditugu, lider nagusiak esateko zer egin behar den, zer den hona eta zer den txarra, baizik eta bizitza desekilibrio bat da, eta hori onartu eta joan zitez, ez, bidea egiten. Bueno, hortik. Diskoen soilean beraz maitasuna, itxaropena badago, baina begi bakarretik bibara produkzio aldetik, jazkera aldetik aldean nabarmena da, egia da hor baliabideak lan egiteko modua, etxetik, aipatu ditugu hor elkarlanen izan dituzun artistak eta hirugarrena prestatzen ari zara sormen lan horretan, dagoeneko badakizu ze jantzi eramango duen, edo oraindik sortze... Bai, idatzeta dago. Eta... Baina sekretu mortala da. Sekretu mortala da. Den getzizki gora gutxiko ba. Batzuetan euskaraz abestu izan duzu, beste batzuetan gazteleraz. Uste dut horrek ere zuretzat zerbait interesgarria dakarrela, ezta? Bi hizkuntzetan, tonu aldaketak, akaso aldatzen da abesti bat euskaraz edo gazteleraz izan. Zer esan dezakezu hizkuntzen inguruan? Bai, iruditzen zait interesgarria dela hori. Esan duzuna, modulazioa, tonoa, rekurtsoa da, ez? Euskaraz egin eta batean esaldi bat erderaz edo egin. Baina esango izu gauza bat. Urte honetan erreflexio bat egin dut. Eta... iruditzen izan, egon nintzen pentsatzen, nire musikarekin, gure musikarekin, gehiago zabaldu edo gehiago iristeko, ez zote zen ideia ona, erderaz egin, eta ez? Eta, hor egon naiz luze pentsatzen, eta iritsi naiz konklusio batera. Eta da, lehenbiziko eta behin, bilatzen duana nire musika bizitza hontan, ez dela exitoa, baizik eta da, ez el reconocimiento tranquilo. Hau da, lana egin, eta utzi, eta nire azkeneko estertoraren aurretik, esaten badiatea izu lan polita egin zenuen, gurben hor. Orduan, baina nahi dut gauzak aurrera ateratzea, ez? Eta bigarren erreflexioa da, nire hizkuntza euskara da. Erdera ere bai, Osa, castellano ere bai, baina euskeraz gustan ez zait egitea abestiak. Euskara zein goitut. Eta listo, ez dago beste motiborik, ez? Bai. Horrelaren amaizkuntza ere eta nola sentitzen duen. Ez, barrutik horrela ateratzen zaizu. Xabi, askotan galdetuko zizuen, bandiniren inguruan, pertsonaia literario hura, ez dakit itxusia, edo kuriosoa, edo artista frustratua, antieroitik edo bazuen, zuri kontrapuntu jo guza ez ezkizu, antiak, eta hau ere antieroia zen, ez? Bai, bere momentuan, liburu hori, Jon Fantenen liburu hori, nire eskuartea erori zen, eta, bezakit bat, 20 bat urte izango nituen, eta pizket impresionatu ninduen ere bai, urte horiekin ere bai, Bukowski eta mundu honen gauzak, igual impresionatzen zute pizke gehiago, ez? Eta iruditzen zitzaidan, pertsonaje oso deseroso bat, itxusia, eta besterik gabe, ni Xabi Fernandez naiz, ez? Eta horren, Fernandezekin nik uste dut artistikoki publikatzen, ez? Horren bandin erabaki nuen.
Eta orain, bai musiko bezala, bai beste lan batzuetan, eta orokorrean bandini bezala zagozen zait. Eta orain batean hartu naiz, nik neure buruari zenbat jarri niola ez. Orain hori posible da egitea. Begira. Eta Bai. Dena prestau agurra zalantza. Eta egia nabeak piztu dira. Leku bat omen zuen mundu horretan joan beharra dauka. Maite zaitut eta bena esana dago, banoa lasai. Urrengo supernova baten partikulak izango gara. Eriarea ginen, goruntze estratosferara, airak dautik intuen. Ego airea ginen, area dozen planetara, bidelik genuen. Arte eszenikoetatik abiatu gara eta arte eszenikoen tartean ari gara eta entzuten ari ginen eta ikusten zalantza eta egiaren birjaiotze hau. Badu, batez ere bideoan ikusten badu arte eszenikoen kutsua hor, Xabi. Badago azken hilabetetan gertatzen ari zen horren zerbait edo lehenagotik ere egon ziteken buruan. Denak zer ikusi daukagun ziarekin. Eta hemen oso polita izan da, Zalantzota egia Maialenekin, txika sobresaltorekin egitearen proiektu hau, edo lan hau, ez? Oso polita lantalde eder batekin egin dugulako lan, era oso partizipatiboan, ez? Eta orduan, hola egitearen ideia etzen nerea izan, eta beste pertsona batena, ez? Leirena, eta Inigoerena, eta abar, eta nolabait, forma hartu zuen guztion artean egindakoarekin, ez? Zuzendaritza batekin, nik eraman nuen eta guzti hori, baina oso kasualitatezko gauzat izan da. Porque aste hori baino, grabatu baino, astelen bete lehenago, etzegoen ezarrez. Dena zegoen airean. Eta, aste batean, joazen pum, dena gorpuzten, egin genuen, eta jazta, ez? Bideoklipa grabatu genuen egun berdinean bertan, goizean grabatu genituen Maialenek eta Biok ahotsak. Eta orduan, oso esperientza polita izan da, hola egiteko, lan egiteko modu ere, bai. Emaitza nik uste zora garria dela. Garria. Bai. Nik uste goizero horrekin esnatzen naizela azken aldian. Bai. Hor, kanta hontan lagundu dit, soketara eramate. Konponketak. Gorka Pastorrek. Eta gero bideokliparen zuzendaria izan da Inigo Txalesker. Gurekin ere aurreko lanetan egon da, proiekzioak egiten, eta beste gauzak, eta ez. Eta gero Leire, eta Andoni, makillajean, eta, jende asko, berdian. Behin baino gehiagotan aipatu duzu parte hartzearen edo taldearen garrantzia. Guri dutzi zaigu importantea lehenik eta ben talde bezala lan egitea, ez? Ez da esateko forma bat, edo ez da ondo geratzeko forma bat, bizik eta lan egiteko forma bat. Eta horrek esan nahi du lan batetan guztien parte dagoela, hau da, beraien maestria ekartzen dutela, zu zuzendari bezala, ez, ni zuzendari bezala, onartzen dudala beraien maestria, eta era humilde batean, ez? Eta lanari ondo etortzaio. Eta horrek esan nahi du, gero, lanari buruz hitz egiten duzunean,
guztiei buruz hitz egin behar dela, ez? Ez da kasu berdina, artista askok ez dute horrela erabakitzen. Da beraiek, ez? Eta komunikazio forma bat da, eta baina guri horrela tartzen zego egitea, ez? Eta askotan komunikatiboki ez da hoberena, Zen eta guk asko nahazten dugu mundua, Aizten asko beti daude erdian, gauza ezberdinak, beti gauza ezberdinekin. Erban komunikatiboki ez da erreza, isladatzen guk egiten duguna, modu batean, bestean eta bar. Baina, bueno, hala da. Bueno, lehen esan duzu ez, arnaz luzeko errekonozimendua zela bilatzen zeunen hori, eta gauzak, gauzak lasai eta arnaz luzean iritsiko dira. Guk ere ezkenuen hau behartu nahi, baina Xabik esan zuen gitarra eramango dut, eta asko, ez, baina kantutxo bat eskatu nahi genion, eta uste dut elkarrezketa uisteko edarra izango dela bera gitarran entzutea. Hori bai, 3. disko hori martxan denean, hemen egiten dugu asteazkenetan tarte bat, elkarrezketa akustikoekin eta beste modu batera, hortara ere gonbiatuko zaitugu eta ea ze jasotzen dugu erantzun. Bai. Baina bidean gaur agurtzeko kantutxorrekin konformatuko gara eta eskertuta gaude gainera, gustora entzungo dugu. Mila esker, Xabi, gurera etortzeagatik. Eta orain, kantu eta gero, zindagizu jarriko dizugula. Mila esker, badoa Xabi Bandini gure set akustikora bidean, eta bertan haren kantuarekin agurtuko du, ez bakarrik elkarrizketa, gaurko saioa ere, Oiana. Bai, datorren astean berriz ere hemen izango naiz. Datorren ostegunera arte. Oiuri, zura indi bihar arte. Bihar ostirala. Tira, hortxe dugu, nahi duzunean, Xabi, aurrera. Aterik ireki bomba eztan da batek zure gorputza uskorra txikitu dezake eta ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik irtetzen da gara desagergarri ta denak atenatzean desagertuko gara belarrian behazurotan eta nondik ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik ateratzen da barrura eta nondik irtetzen da. Xabi Bandini, bigarren kafean, bihar arte guztioi. Keep calm and bigarren kafea.